badakizue patata beti ez dela eskura berton egon? Urrunetik ekarritakoa dela? Zer diozu eta nondik ekarritakoa da, ba? Ameriketatik. Ene, gu orain zehazegara Amerikari buruzko gaiarekin. Badakit zer gehiago esateko gela. Betiko, zu beti listo pastaurena egiteko prest. Jaikite, azalduko diguzu mesedez nola etorri zen patata ona? Noski, baina lehenengoz, zertitxo bat frogatuko du. Ze gozo dagoen, Maiara. Ai, Peru, jubilatu da baina naizu gabe. Uste dut gaur historia klasea daukagula. Az gaiteze. Miguel Aureon eta 1992ko abuztuaren 3an Cristobal Colon izeneko nabigatzailea ozeanoan itsasoratu zen. Kaixo lagunok, Cristobal Colon nauzue, Indiara joateko asmoa du. Indiara zitere Colon? Ekialde urruneko herrialde oparetara heltzeko bide bat aurkitu nahi du. Nagusi eta zerik hartu dugu handik. Bitxiak, zeta, espeziak, luizuzko gaiak hain zuzen ere. Eta nola jakin bat dugu nindura behian? Lanekitan gaude eta. Gaztetan hainbat ordu eman ditut portuan eta badakit nola garaia. Izarre ligatuko gaituzte gauean, eta egunez agurtu. Eta noiz irtengo gara? Datorren astean, abuztuaren 3an, itsaso eta izean gure alde egongo da. Ozeano Atlantikoan itsasoratuko gara. Bide egiteko eragingandik dirua lortuta. Batzuk nomadak ziren, Dakotak, Txeienak, Komantxeak, ez zuten leku finko. Estariak ziren eta harrakak atxetik mugutzen ziren. Guazenean izatzen dugun zeo zer. Azken boladan lezako ian zer. Beste lurralde batera mugitu beharko gara. Arrazai osoa duzu. Beste batzen mandanak irazak zerezariak ziren. Ezeneko jakin batean, altoa bagarnak eta kalabazak lantzen zituzten. Eta erikagarriak observatzeko eta gogoretzeko sistema garatu zituzten. Guazen, baratza landu behar dugu. Gero lurrak ematen duguna, kontserban jartzeko. Gaur artoa jasotzea tokatzen zaigu. Artoa? Artoa, guan artoa handik ekarritzen. Bai, eta espera. Gaztelanik ezingo nuke gluten gabeko ogi gozo aujan. Nik egiten dut markaloa harto zein dago. Amama, noiz egingo dut? Urrengo estiralean? Datorren asteko apaia gure kontura. Alton eta Rio, festatzeko. Luego, salorik ondenetarikoa. Bai, baina lehenengo egandean, nire urte betetzea eskatu behar du. Gogoratu. Indaba gorriak jarriko ditugu, nire janari gustokoen. Badakizan hori datorren indaba itxa, India eta Baba elkartu. Indiako Baba, hauek bere Amerikatik ekarri ziren, baina orain jarrai dezago historiaren. Ipar Amerikako hegomendebaldean lurralde lehorra eta malkartua zen, mendilerro gorrizkaz eta ibai, arro, estua eta sakona. Gu sumeak gara eta nekazariak eta historiak gara. Eta gu emakumeak artizaz. Artikoan lurreko lurralde batzenak inuiak bizi ziren.
Eguzkia eta ilargia hultzeko. Hirurehun eta hirurogeita bost eguneko eguzkia egutegia asmatu du Donostia Bertsolari Saioa gaur. Eta maila petala, nekazariak gara, artisau ona. Eta Machu Picchu hiria eraiki dugu, turistengandik oso bisitatuta izango den hiria. Ai, Ignacio, gogoratzen duzu gure zein bidaia? Bai, tesoros. Bai, noski zara beran. Ze goza dagoen afaria, Naiara. Tortilla patata, tomate ensalada, ezin gozoagoa. Galdera gehiago hori? Bai, nik, postrerik nahi? Guk ez nera Kakaoarekin. Besteok kafetxo bat, ezta? Soldaduak, aurrera! Gure hau irabazi behar dugu. Bai, nagusi. Aurrera, aurrera, Juan, etorri, aietan, produzki, nukea, egin ze. Amerikatik, elkartako, atzoa, iraba, landa, anagaza, kakaoa, tomatea, zurrea, milarra, eta Eta Europatik beste batzuk eraman ziren. Kotoia, garagarra, garia, arroza, oliba, mangoa, sandía, herria, joia, argia. eta hainbat gaixotasun ere. Eta
Nire eskua ez beldurri izan